Elorrik 8, Hiru Tabernak 2. Bederatzi eta 2. Orbelak 12, Hiru Tabernak 10. Zer esan dut? Nahiko gertu dago. Ala zaudete, 12, 10, gertu. Elorrik 14, Hiru Tabernak 10.
Elorrik amazazpi, Hiru Tabernak 11. Elorrik 20, Hiru Tabernak 11. Eta bukatu da partida. Elorrik 21, Hiru Tabernak 11. Mila esker, mi ekipo de... Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, gaur egun entzuten ez direnak. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, euskera ziren gehienak. Bertan, herriko tabernetan, gertatzen ari denak, tristea da benetan. Erre, espazioan ere, euskera zezidentzun kanta batera ere. Tradizioan, ambizioan, euskalduna zenekoan. Tradizioan, izan liteke gaurkoan. Kanta ederrenak, gaur egun. Gazte, herri gintzan desastre, zure esku da bota, oraingoz lakarazte. Pronto, errepikak da foto, hainbeste reggaetota, beste reggaetonto. Ez dena berra, ez dena txuri, bakoitza. Bai, zute zain? Bai? Bai? Zain? No, todavía no, espera. Voy a ver si... Bai, bai. Dame un momento.
kolore Solo tengo la música, pero no tengo... eder bat gabe nire bihurgunak nabarmen ausartez mundu perspektiba goitik aindatez berdina nik desidean dudan bezala areme ara buruan muga baka Sexu binomioetatik urrun generoarekin kolastuz nahi dudana izan nahi du nik desidean dudan bezala areme ara buruan muga bakara Sexu binomioetatik urrun generoarekin kolastuz nahi dudana izan nahi du Eguzkik sortzi, eguzkiloek, bost. Yo no puedo. Uno es Sabir. Gaudalaren data Gauari zuen matera aterata Titipuntak ere Musikaren erritmoan dantzan daude Beroa baino ez Ez atxazperatu nigana mesedez Nahi dudanean bai Ta utzi bakean ez baldin badut nahi Eguzki, Kamabi. Eguzkilore 6.
19, bukatu da norgehiagoka, Euski gailendua, Euski Lorearen kontra, eta aurreko partida ikusiko jarraien. Partidan, bi ekipo urdinez jantzita, gugandikan gertuen daun taldea, Elorri taldea. Hauen aurkari, eta urdinez jantzita, Iturri taldea. Kanpora juzgaio Juditz jokalariari, bit hauts, Iturriren alde. Dauz, Euskian jotzen, hau da benetako gazta hori. Talau.
justu samar baina kanpora. Bost eta bi Iturri Beralde. Vale, voy a oír ahora. Vale. Tendrías que hablar ahora para poder oír. Dile. Zazpi eta lau aurreratzen da Iturri taldea. Raquel sakean. Saketekin lortu kanpoa. Bost eta zazpi. Kanpora. Bost eta zazpi barkatu. Pero yo creo que no, o sea, es algo ya de configuración de la mesa. Tampoco creo, no sé qué tanto se puede hacer. Porque se oye bien, se oye. Sei eta zazpi gerturatzen Elorri taldea. Claro, no sé por qué. Aquí, o sea, incluso lo tengo a la mitad. Baloia bueltatu daiteke. Vale. Eskerrik asko. Eta zein berreskuratzen du bentaja Iturri taldea barkatu.
defentsa, Amaika, Tamar. Hemen ez, zelaiak onduan, ondo entzuteko berean ahotsak. Han intentado silenciar cada Vale, vale, perfecto. Han señalado Aquí estaré. prohibición desde sus iPad. Liberación no tiene cara de amargura. Ha visto caerte un empujón a la cultura. Hacemos música para alegrar el día, para que cicatricen todas las heridas. Cada canción una ración de rebeldía. Que los problemas tengan siempre melodía. Somos seguidos, contentos. Somos el pueblo, somos revolución. Hoy todos somos la sonrisa que nos une. Hoy esperanza, quiero oír una canción. Y el rugir de una nación. Somos viento que derriba la falta de Amabi eta Amaika aurreratzen da Elorri taldea. Sagemoz horrekin. almas que nunca caerán. Somos viento que derriba la falta de humanidad. Somos llanto, somos risas, almas que nunca caerán. Rebeldía. Makillaz kanpo pasada. El que recoja ras del suelo. Amabi, Amairu. Días para devolverle al cielo. Son de la chama y hasta aquí para el mundo entero. Hagamos libre aquel latir de los sinceros. Somos el grito de los descontentos. Somos el pueblo, somos revolución. Hoy todos somos la sonrisa que nos une. Hoy esperanza, quiero oír una canción. Y el rugir de una nación. Somos viento que derriba la falta de humanidad. Somos llanto, somos risas, almas que nunca caerán. Somos viento que derriba la falta de humanidad. Somos llanto, somos risas, almas que nunca caerán. Somos el hambre que nunca perdona. Somos el alma de un mundo que llora. Un universo que siente que al fin la vida nos une. Asko luzea. Amairu da markagailuan. Partida berdindu da. Amalau, Amairu. Amalauna. Malos Amalau. Remate ona lortu du Elorri taldeak. 17 Amalau. Hemezortzi Amalau.
zinta ikutu du, 15-18. Bi puntutara jartzen da ikuskaldea, 16-18. Batara bidera gaizkortu du eta eskertzekoa da, benetan. 17-18. Bona defensa geraldekela. Guai voltan juntzaio, eskola zatiba, 19-17. Zortzitza ederezi. Gogoratu partida guztiko 21 tantotara dira. Edereziak, konturatu gabe gainera korri zaio baloia. Bi tantos behin, bi talde. Elorri daude guai aukera partido bere ganatzeko, 20-19. Hogeita batea da, tanto hau irabazten duenak, irabazten du partida. Hogeita bat eta hogei. Elorri taldeak irabazi du norgehiagoka, Iturriren aurka. Partida polita, emozioz betea, jote izuela bien. Guasentino Marina! Bai, kaixo bai. Hurrengo partida aurkeztuko itzen. Biorkariak baserri, mendialden aurka.
Ja, behi taldeak A la prest. mitad del búmetro, o sea, estoy a la mitad, ni si- Eta arbitroak nahi unean, o sea, si pudiera enseñártelo, partida azteta. sí, es que no sé, igual lo probamos para mañana, venimos un poco más temprano y lo probamos, y bueno, y ya por hoy, vale. Intentaremos que la música vaya más baja en los partidos y que sea conectada y tal, y eso me dio un poco de caña.
Markagailua ondo dago, zazpila dizazte, eta bueltan, salto hau. Zorzi eta zazpi baserrin alde. Déjame buscarlo porque no lo veo. Hamazazpi eta zazpi, baserriren alde. ¿Oíste? Zazpi eta zazpi. Kanpora zirfalakoan utzi, eta barruan, zortzi, hamazazpi. Osako pozak, bila dabiltza diotez, mila polizia inguru, mozorrotuka puzarez, ostantzian seguru, minez behar dute goza, minez behar Eta hamaika.
Amabi eta 19. Arruan, hogei, amairu, azken sakea, Baserriren azken sakea. Hogeita bat lagenaren lortu dute, hogeita bat, amairu, Baserri gailendua, mendialderen aurka, zorionak taldei. Euskal Herria korrika. Euskal Otxeta hitzen babesleku jator, txori ezin zen eta izan ginen sator, izkutua usteko garaia badator, izkutua usteko garaia badator. Urrengo norgehiagoka, naranjaz gugandik gertuen, Hiru Taberna! Gara ezin darenik ezin esan, beldurrak alduta gabiltzegan, bata besten alda berean. Zutik! Irupetan, mugimendu hor sortu zan, zuero zaino zega, solo sistema guztietan. Talare, ukuan zutik, harima zutik, harina zutik, guazen tengan dela zutik. Ukuan zutik, harima zutik, harina zutik, zutik bezen dehon, bat biaren pauson, entzun, ere batik rosoio, txakon. Beraien paren izango dituzte beltze zantzita, bueno, gehienek beltze zantzita. Eguzki Lode! Gure nabestirik. Ez nazera oso normala dione, ez tostadu gure, arraros kamar biziko zela, da inungo oinezteko bela, ez handa izango zuko zozema, eunken ozetan bizikidela. Tolosaldean mikroklima izangoa, izugarria, ze suerte izaten nahi gehan, egure aldiari. Giro, ondartzako giro da, hemen. Partidari hasiera emango dio, lehen bailen,
Ez da atzeratzeko. Lau eta bat, Euskiloren alde. Bost eta bat. Estu aldaketa bat egiten ari ziren, berriro sakea errepikatukoa. Barruan zan. 8 eta bat. Barruan, zindan gainean, 2 eta 8. Lau 11.
14-4. Ánimo, ánimo. Mazazpi, eta 6. Emeretzi, eta 6. Zazpi eta emeretzi. Hiru tabernakoak hasi dira amesten remontadarekin. Zazpi emeretzi. Hogei eta zazpi. Bizitza daun artean. Eta 21 garenakin bukatu da partida, 21 eta 7 Euskilorek irabazi du partida, hiru tabernan kontra. ¡Aupa!
ondo eraikitako jokaldia. 4-1 Euskiren alde. Barruan 5-1 Eta bost. Gogoratu, hemendik aurrea segitza daukazuela streaming bitartez txapelketa. Aupa TV jarrita YouTube. Tologolei txapelketa ikusgai dago. Eta tanto berri bat lortu du Euski taldeak. Era berean esan behar dugu ere, interneten badaudela zintzilikatuta txapelketako argazkiak agerremedia.com horri aldean. Zazpi eta lau. Bederatzi eta lau. Amabi eta lau. De defensa. Oso jarritako rematea, 13 eta lau.
Barruan. 14-4. Ez da pasa 15-4. Amazazki-4. Kanpora gutxiatik. 18-4. Sarea ikutu du jokalaria Eguzkiko kideak. Sugarren aldeko tantoa. 5-18. Hogeita bat, ez, hogei, markatu, 25. Pulitzaio kanpora, 6-20. Eta kanpora, 21-6. Eguzkik irabazi du partida, Sugarren aurka, zoriona bitaldei. Ari da jendea pilatzen Larramendi auzo honetan. Aurtengo eszenarioa
Gure txapelketako eszenario berria. Hurrengo partida aurkeztuko dizuet. Alde batetikan Mendialde. Txuk, txuk. Eta hauei irabazi nahien, txuk urrin ez antzita, elorrita da. Zozketa eginda, partida hasiko da. Orain sartu zaio Aitorri, Bina markagailuan. Iruna. Lau eta hiru, Elorriren alde. Beste berdinketa bat. Seguimos.
Eta 7, Elorri aurretik. Amabi eta 8. Beharra sakea. 14 eta 8. Este tantoa saketik. Este bat, 16 eta 8. Zazpi eta 8. Barruan. 18 eta 8. Behatzi 18. Tanto sorta hindu amaia txagikin. Amargarren tantoa Mendialde tabernarentzat. Kanpora, 20. tantoa Elorriren alde, 20-10. Eta 21-10. Elorri tabernan nagusitu da Mendialde tabernaren aurka. Zoriona biei.
Norgehiagoka aurkeztuko dizuet, biak txuriz. Gure postutik gertuen daun taldea Garia, Okindegia. Bost. Beste txurik, Orbela taldea. Come on! Hasiko gea? Maider, pitxada. Power, Garia txakea. Gariak. Garia, Orbela, Garia. Gariak bat. Orbela kutx. Chico, no me ganáis. Bueno, gerorako prest, babes eta pueldoz musika. Oh, ángulo, ba. Upa, nivela, mita bat, nivela ondarretan. Etorri eta ikusi, eta txalotu. Iruta bat Garia. Lau. Ospera, ondarretan irrifarrik ez dago, Aseioz que 20 dena. Konzentratuta. Bost eta bat. Garia. Desago atrina, torre balillo ahí. Listo, se ha saltado el partido. Vita, post, Garia, ¿qué voy a hacer?
Juni horreitzen taldeari ba. Eta, bazea honi garia original bat, mandela azkenean bi urte ere parte hartzuna, bueno, beste belaunaldi batutan, sartutakoa. Setentero, hortxe. Zazpigariak, bi Orbela. Eta hirugarrena Orbela, por cierto. Vox Populi, noiztik. Dena dotagun galdera ja hori, jatiotuena mito bat, tolosan. Noiz irikiko du horrela. Dena galdezka. Zortzita, iru. Igual abisua dago, ja kantxat ikuste eta herri. Barron, garia, okindegia, on fire. Bederatzi, iru Orbela, goazen Orbela. Zuru. Eta tanto, pasala solo, esan ziote, eta pasa bakarretez. Amaitu ere bai, amaika eta iru, krisis Orbela, eutxi motilek neskek. Maider, kasta. Ahor. Venga, hemen ja ratxa ditu berda. Lauta amaika. Justo a la ramen directa, y ella prisa para un cuidador, Itzaldia y la cancha, bueno, está espectacular. Venga, escenario. Baliz Tabaleo, Amaví, Tablao. Amairu, Talau. Amalau, Talau, guain goz, ez da, baletik ikusi de Orbela. Baina nago ez da zuen nivela, bat diego, beaz, a ver, atea, de la txistera, zer bai. Amaposto, Talau. A ver, trainer. Zorez inbarra. Giro batean. Txalo entzuten nahi, publiko? Zerbezak eta mobila bakarrik ez, txalo pixka, santian. Inaki, power. Hola, goguak. Txalo, jo! Bost. Ordenak. Amasei. Gaia. Aserre, jo? Venga, va. Amazazpi. Gariak. Emezortzi. Eta bost. Eta bos. Oaindikan baukazue. Kartina, venga, kasta. Orbela. Ahora regalua. 6 eta 19. Zazpi eta 19. Badator trena. Badator Orbela.
metro zateke. Urso, Hogeita zazpi, Flying Boy. Tiro hau. Konforme, urreko taldiak ja prez. Hau arte ikusia, bi taldiak elkarren jarrita. Que elegante, eso. Hola, baleike. Jarriko dugu gaztea postu bat, bukatzen ez denean beste arrazki bat olakoa, bale? Hau ze kareko dukatzen, eta mazaz. Bueno, elastigotan ez den bereizten ez erre. Zein dan pollos música eta zein dan Babes. A ver, barria. Zuez pollos. Orduan hasiko gaurkezten, Babes! Epaile aurkiaren ezkeretara. Ezkerretan Babes eta eskubitan berriz Pollos Mujika. Hau, despistatu entzat. Talde bakoitza aukeratzen du bere musika, bere eresergia, Honek ez dauka antolakuntarekin zer ikusirik. Pollos Mujika, esan da bestela. Denak elastigo oso kantinak egin ikusten ari gara, baina, bereziko ditugu. Ezker, epailaren handik. Babes, eta eskuin, Pollito Mujika. Urrengo partidurako berriz prest, Triángulo eta Agustin. Orduz oso ondo goaz. On time. J'avais tous les défauts, maintenant quand même artiste vient comme il faut. Faire comme Chico, un grossier. Très tôt je voulais pas bosser, et comme Pinocchio, mais ça m'a fait. J'ai méchamment menti, et ça l'a fait. J'ai menti comme tous, sans que l'autre avec nous tous. J'en ai fait des coups à tous. Tu me crois, tu me penses intime. Je le jure, voilà la radine. Je le jure, voilà la radine. Voilà, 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 voilà la radine, voilà. Oui, bon, j'étais comme un bateau. Je parle pour nous et de même un peu. Je te vois faire nous, Bueno, lekuan giatuko geha eta sakia Babes, o sakia Pollos, eraman diazu. Sakia Babes. Sakia Babes. Eta kantxan eurkiak,
Molezatzen bat igual, Claro, estrategia. Etxe guztia hortxe, baiez, herri panteota. Babes! Zakiak. Babes, lehenengo tantoa. Bueno, eta publikoari. Martxan, lehiaketa alternatiboak, Ia zer kantatu genituen beste, berezik bat eta elastiko impactantenari saria. Utziaz esaten, etzaidala iruten hemen dagoen, saria. Eske. Bana. Eske beste gauza impactanteak ikusi eta bezirutakoak gea, 11 edizio hauetan. Horietako bat eta batipat estetikari dagokiona Ikatz Tabernako impactua. Esa, Mr. Asier Saez, hor gaur ikusle. Atzo bezala, Jon Fresa, eta Otero, eta Ikatza estilismoa izan da zerbait, benetan impactua eragin duena hainbat urtetan, edo eta Asier. Chaparro, Txori, Slim Fit, izan gabe gure. Bita lau, babes, lau musika. Bost musika. Aldaketak, rotazioak imatea, bauak rotazioak. Bost, 6 urrendean, 6 da iru, 6 pollos música, eta iru babes. Pues ya no yo pues, a la rapazada. Sabía que tenía. Ai, uzkurretira torrena, uzkurretira torrena. Urreko partidurako triangulo eta guztin prest. Eta urrekorako, lerit bi. Zigarrena, pollos musikak bost. Babes. Hor gertzianak, divididea esatzen hori, ez zure ez dire, jaz puntatxo batekin, usten dago. Sei. Babes, rekuperatzen. Behatzi. Bollos. Musika.
Txalo entzuten bai, ez da? Eskerrik asko, Venga, baiet! Ez utzi borde izaten, venga, baiet. Txalo tarteka animatu behar da, hemen ambientia. Bilarde, guatu, Saltxa, oste terdietan hasi da izango da, bian ostiela oste terdietan hasi, biak gauerdin arte, eta etzi, lan batian, baina azken fasea erorana, goizteko 10 terdietan hasi zen. Eta txalen dutze partian, ja bukatuko dena, rematatuko dena, final handiakin. Espektakulua, larramente. Gol. Justo bezenan bat, goitibireko zaka hori. Behatzi da! Eta horrege. Amar eta aurretik aurreneko. Oioz mugika. Behatze, babes. Venga, Fans Club, goizuentzako zan, hori, eskerrik asko. Streaminga bila martxan dut, ez da, Luis? Non? Streaminga, toloboleiko saretara bideratuta? Ba, esan da bezala, Instagramen, engantzatuta daukagu zuzenian, toloboleiko Instagramean, zuzenian emakizuna, eta bestela, Aupa TV. Nahile hau dena ikusten entzuten ere bai, igual. Alegia, realizazioan daudena, proposamen bat egingo direk. Eraso, si no sé si está esto, una propuesta. Una Kiss Cam tenemos que generar aquí. Así que ya tenemos una Kiss Cam para el sábado. Os queda tiempo para reaccionar. Una pantallita y Kiss Cam para realmente. Bai, eraso bai, nik ere emakizazio. Aupa TV! Gaurko emakizuna zuzenean esketin eta biharrentzikoak ere emango ditu. Tolosako bolei sukarra erakutsia mundu osoare. 14 eta 10 musika aurretik. Bomba! Amabost eta 10 atasko babesen.
6:13. Eta hemen ja badatoz espikeron atzetik, Wow. Gerotu gehala noke. Eta replay egiten bai baduzue, horretazue, aupatv.com. Osteguneko menura joan, osteguko menuan, zuzeneko aplikatu, eta ikusi, aupatv.com. Kanpora, beraz, 14, badez, 17, Pollos Mujica. Eta komentario gere hemen abiltza, zein da Iturri? Aupa Iturri, izaten dut hemen sareetan. Baina nola idea borrokan, 14 Pollos Mujica. Qué bueno, aupa Iturri zaten zuten. Zazui da baina azkena, guaino la puska batzuk, berrienak. Bueno, batek esaten zuna, Kaixo, ¿no funciona el streaming? Pues sí que funciona, y con unas repeticiones que pa' qué. Benetan, espectakularra dago, aupatv.com. Baina, zuzeniko beirua baino oberik, ez errez, Ondo eskatuta, baina zulua, geho. 16, babesek ez du etxin nahi. Aitor, zan, gaur sariak hor datorrena, atzo, zabeko da behiatzen genuen, antxinoki ernillo baiaretik baren azeratorren, baina ez da ikusten. Handik guzturra aldetik edatorrena gaur. Gezurra saiak. Eguzkita bukeren nakarri etela gaur. Barullo baldin bai, gezurra handi horrek. Gabinete krisis, hasi pentsatzen. Guztia, limite bat daño, edo... Venga, power baiet. Ez da orduan irakutsi behar da. Guztite bai, ez? Nik uste baiet, ez? Ez gaudela Brasilen. Euskal Herri gaude. Emiretzi, Pollos Mujica sakean, hemen 8 babesek, emozioa. Wow! Garesti tantua! Hogei, Pollos Mujica dauka azkeneko sakea, hemen 8 gertu dago, babes. Pollos Mujicak, irabazi zorionak, eta hau bazuek babes. Red, triangulo, eta guzti, welcome to Valencia, Tolosa, Notartzan, volleyball. Aurrera gatzera ikusi batzuen, bere bidezu zenuna. Narraztutako bidetik isiltasuna, aizearen nora bidean. Ikuak bidegira. Partiduan, bi ekipoek dana eman dute. Denek irabazi nahi zuten, baina azkenian batek irabazten du. Bi taldeak elkarren lepotikan helduta. Hau da Tologolei txapelketa. Lasai, hau partiduen, emezotita mazazpia dukari partidu, Hortxe gaude. Areia, oso nahu balima partidua, denok taka. Azgorieke babesen duen, urteko ikustea igual irabazten dute. Regreso el futuro. Bai, Aizearen somazen, arrotzen ari dara, Honegerako eta
posizio ona, baina hau, eguraldia ekin ingo jo. Apa ekipo. Urrengo partida aurkeztuko dugu, Aitor. Gozen, urrengo partidu aurkeztera, eta hemen epailaren ezkerraldean jarrita, eta ja grisete jantzita daude, Agustin! Enea! Eskuinetara jarreta berriz, triangulo. Berriz, gorriz jantzita, eskuinaldean epailarekin, triangulo. Aize gorza, aize gorza. Está la pista, faena el agua, todo va bien. Venimos de abajo, no tienes que perder. Fondo de trip en busca de otra chain. Un beso para la rata que me viene a joder. Me vuelve loco cuando me mira la cara. Su terrorizo, su mirada me camela. No eres mía, solo mía es mi reina. Es que me encanta vivir como tú me besas. Como la papucha, pues me toma lo que Bueno, precisamente, Ateco, venga, hace pensar. Venga, Lilo. Bate a, nosotros Rosela, nosotros triángulo. Otra vez de revés, Agustín Enea, press. Cita, bat, Agustín Enea. Eta triángulo. Bana. Aquí un triángulo que reina. Vete ahí, Neis. Venga, ponemos un baile, chicos. Triángulo, pinta, vale. Ups. Hiru tabat, triángulo gorri aurretik. Espectacular. Venga. Nivela, oh. Lau. Triángulo. Agustín Bat. O 20 Bat de la compartidora. Behan zentzok sustirio hil, semiglobo bat, bost eta bat. Eta mutatxora, a ver. Barrón. Seita bat, triángulo. Será que txampa ikurra ria egiten.
Agustikaren hauen bai Agusti eneak, bestean ja berera ekartzeko moduan. Leno bai guainez, hirugarretan Agustin eneak eta 6 triangulo. Lau Agustin eneak, 6 triangulo. Saque berria zan hori, zatea ondo. Baina, probatzen duen gero, potrenak gotzen duen maria. Frankia entrega horrek ezin. Ezkerrekan igora baloioi, 5 eta 8. Elkarron ulertu gabe triangulo, nervioso gatzen hasita, baina lotera da. Ben, 6 eta 8. Eta margarrena, triangulo. Eso, berero ekartzeko bezala, pixka hori, eskatzen ganazten behar. 10 eta 6 trianguloa horretik. Zazkitan marra bestia. Barruan erabakitako tantzoa. Epaiak goatu. Partiduko irabazlea nor izan zirreko partiduari begire, irabazleko ordezkari bat batzen da epaiketan. Gero ja, epaia ofizialak berazioak etorriko dira, larun baterako. Zordun hemen hemendik marka bukatuko. Larun batean, irelako berriz, sesio, urrian izateko. Zortzita ama. Publikoa zea ezeko, zondo. Entretenido, ¿verdad? Partido. Baitxantxo, guainazikoa beroten behera da. Amerika lipa zata. Marian gaude. Behatzita amar. Pare, Maria. Amarna. Sare ikutu dalata. Agustinenaren remontada. 11 eta 10 aurretik jartzen.
Giler. Ez da kontra, baina gracias. A ver, no te lo cantó, ¡boom! Defensa una fase. Marina. A dos que un alrededor de dos. Pareja, horma, bloquea, tanca, ahí, queréis ausenciar a David. Amalauta, Luega, gol, postura ya esta injusta, exacto, esta injusta. Partida política ikusten ari da. Defentsa ona oso. Partidua oso ona. Tanto basartzeko. Hasta ya huria ahí. Echalo un día, hace tanto la bota, güey. ¿Ves si cocina? Aupa, que es del público. Aupa. Buena cosa que bonita. Agustín tenía que amasei, al loro, amalau, triángulo. Amagos de esa amasei. Wow! Esa buena. Adrenalina goienda honia. Iztegia jago, bihotza tope, nekeare baiakotan, hori egiteko kaporretan da, Ona. Amaseina geunden, amazazki horrein Agustin jeneak, 21 batean eman zen ezin parekotasun handigua. Eta amazazpina,
Baikotasuna. Partidu asko zegoen jarrikaduta. Beste batzuk favorito zen galdu. Favorito lezean azkatik. Baikotasuna ez da aukiagoa da. Está sufriendo. Sagrado guardia de Yeparia, conservatu tratando horrenka. Listo, sí, triángulo jarrera baina aurretik. Saque veneno duna. Hemeretzita amazazpi. Triángulo gorriz aurretik. Vamos a bukatu. Sareko borroka hori ikusi nahi dugu, txiporta. Bidu horre, zortzita emeretzia ostinean rekuperatu dugu abello hori. Erregarroan momentu etxarrian. Ogeita emezoztia, sasea triangulo. Emeretzi! Kum, publiko moginda gara etortzeko eta emozioa hemen bizitzeko, bero. Pasa egin da, hogeita emeretzi, plazatera baino dira, zortzena dira, hogeita bat eta emeretzi, triangulo zorion da. Eta gero baiten, portero izateko, Agustín Enea. Baina prez, atzera berriz ere, Bundes musika, eta Rubela. Salta batena. Guazen. Bateko generazio eta kateko dut. Bai, venga, Orbela, sakea, pres, galernaia esatzen zaigunia. Karo, jaura, ondartzako golei, ambienta, hau da, Euskal Herriko altxo, Euskal Herriko, bakarra,
Gazte egitean niko egite dula. Gazte egitiz berazte. Baita. Horrekizu nortxe. Eta hemen, horrek tanto egite du. Sakean zara ikuritzanak. Bizkera gobe, baina tanto lakore bat egite du. Eta dut txorbela. Hortzea, arrotu da, horrek ere zaitzen du, hori praktika. Aldo, berak, iruta du, zuzenako sartu da partidu. Bueno, lehenengo garatzen entzeko ondo. Gauda, bai. Eta lau! Ostra, nik uste gara, ospekizako bilakean, ikan egura gertera, ona, ona. Bat, eta lau, ekarri du berera. Bollos, musikak lehenengoa. Aiztea kontrolatu zakean. Voy a frenar otra torre, ¡Funciona! ¡Chalo la presión de Guerrero! ¡Yo! ¡Un día! Hoy de defensa, Man of the match. Al lado. Amigo, tenía toda la chatía. Bueno, mira, ez zuen esaten ekaitza botako hartura. Kiba. Atetia zertako. Gira, zertako. Welcome to the West Country. Haupa TV. Zer orain ikinik atzumatzen hariko, baina aizia da egin dira. Eguraldia asko da, eta aizeak eragina. Zarearen jaia nola dura, asartuta, Baina azketa beretako goleia, euskal goleia. Hau bai! Señor, grabela, euskal goleia. Ojo, Tokio tipo ya acabó de salir. Lauta 6. Eta 6, eta igual de duelo bat, eta nire alpeke izango gara. Sí. Zazpi horbela, bost, horrika. Ojalá tenía momento ya el campo de los demás. Campo de communication. Seida Zazpi. Zortzita Zazpi remonta la mentalidad, aurretik jartzera. Bollos, música.
Apura utako zaila. Zaiak dira guztan zegoen. Horreko jo lima izazea. Pinta oso politik dira gozabien. Marka zartzi. Vamos, señor Luis, cinta. Ahora va cinta. Chuleta. Costilla. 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 Maika, zazki. Bostu denazita gaude. Bostu fiziko. Ups. ¡Cambiente! ¡Hoy vaya canchancia! ¡A la gracia! ¡A la justicia! ¡A la justicia! ¡A la justicia! ¡Eurra! Venga, hortxe untarretan gladiadori. Honek ez du etendi! Etendi! A ver, hau ja, benetan ez da broma izango. Nik uste dut hainkat asko barko delako. Bilatu indea, asko bilatu behar, jende asko haude. Maskarak erabili ditago, bai? Maskarak erabili dizero. Eta egite gero ondatik argazki txarri txarri eta okera txarri txarri. Eskerrik asko.
zetanto burina. Aupa, bientalde. Eta tanto alondote. Eta tanto alondote. Eta berezi jartzen du bitorrek, erre baten lan baten bitartez. Amairu, agatu, Amano eta estizatu nahi du. Oste eta hogei, egiten dago entzen, erabakita. Zari bai, defenditu eta partidua deregalatu berria aukureia, 21 eta 15 kasuakaperen kontra. Mila esker, izateen, ate irudi politia. Conforme hasteko hori gehiago egiten dugu, hori. Horrela ditzagoak guztitzen egin gotor izan da, hasta guztiak onkargatzen. Haupa, horrela.
horrela. Bat eta bat. Etortu, Bana. Problemak makera lagin, David. Bana, andate muy bien, andate muy bien. Triángulo por Velasquez. Triángulo. Costa también, triángulo. Series así, triángulo. Y no, 6. Al lado, corte triángulo, lado Bordera. Poste da Torque. Y aquí triángulo post. Volver a estar atrás.
Triángulo Jamaica, triángulo Jorge, Gordon Arturo. Mavi triángulo. Lucas Bastín. Marta, Amayo. Oh, Amayo. Tahu cukup bahagia lah. Raja Ordesa, Malau eta Jamaica, triángulo. Mamita Malau. Bum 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 bum. Amayu eta Malau. Bos, kita Amayu. Yang melawan kita Amayu kita. Triángulo más 6. Hablado que se necesita todavía. Pasti kita amalau triángulo. Triángulo Jorge, Amalau. Kita Amalau, triángulo aquí. Manda tu granada. Ok, kita Amalau. Ahorita va de Amalau, triángulo, tiraba
Aztea Suarra, Kafe Iruña. Médica de la mano de luego vital de Seres, Chilairador. Luego partida Aztea Suarra A. Kafe Iruña, aurka. Jango diogu partidari hasiera. Markagailoa izorratu ditzaigu. Megafonia hartuko gara esatez. Hasieran bat eta huts kafe, markatu Aztea Suarra alde. Bi eta huts. Hartu ere markagailoa. Bat eta bi. Mina. Hiru eta bi, Aztea Suarra galde. Hiruna, berdinduta partida. Lau eta martxo etorri zaigu. Laura. Hoy de batea. Eta lau, Kafe Iruña alde. Osna, markagailoan. Aztea Suarra, bost, Kafe Iruña bost.
Eta bost, aurrera zela kategorian. Zeidan! Zortzi eta sei! ¿Qué cámara fue? Vale, es que se ha ido la luz, la electricidad. Entonces creo que están resolviéndolo.
fácil, ya no hay más que subir. Ya la cámara está hasta donde ella puede. Tiene 18 dB de ganancia y ya lo que necesitamos es luz aquí. Está oscuro. A ver si encienden de vuelta las farolas. Bost eta bat. Bai, Andu, bost, bat, sei, lau. Bi, lau. Gabon Barizen, gainituta, Euskadi Kebab, Iru. Euskadi Kebab 6, Iru. Okay. Vale,
Vale, he tratado de dejarlas parecidas. Voy a empezar a usar la cámara ya. Behatzetan lau. Gauza nola. 21 bidia. 10 Tres correkorako 9 eta 19.90. Denbora aurretik abierta. Bost eta 10. Portokafe, bost. Sakia, portokafe. Sei eta 10. Casa 6. Kita Amerika. Guerrero. Killer. Gol kita Amerika. Free in a row. Kita Amerika. Marretan Amerika. Pasatzeko bertzitzeko, Sakia, Guerrero. Amaikana. Bost eta utxiko partida da. Portokafe Reale. Euskarik bat. Lanetan, atxaberiznak natural ez da. Dona Mami. Dona Amerika. Euskarik bat horretik. Oso atento bat moteoa. Amairu, Dona Amerika. Sakia, Malau, Amerika. Amabita, Malau. Venga, Mami. Malau que va. Portokafe Gama, Irun. Malau, que va.
Empata 0 de Valencia. Amabos, Amairón. Vamos. Amaseita ha amarrado que va a correr. Vamos de Tamasei. Regalo, garaitzera, Manzazpi eta Amabos, kebab aurretik. Hogeita batera, patata sakia. Amaseita, Amazazpi. Empata 0 Madrid Bolívar. Vai. Amazazpina. Emezortzina. Hogeita batera goa. Hotline. Veneno, Boto Café aurretik. Eta Emezortzi. Hogei eta Emezortzi Boto Café. Sasakea. Pasando. Arriscatuta, hogeita bat eta Emezortzi Boto Café. Irabaziro. Aupa que va Euskadi. Venga. Ondarreta, Jurre, eta 19.90. Urrengo prest, Ernest, eta Txurreria. Orain, Jurre 19.90. Urrengoan, Ernest Txurreria.
Iñaki, zitzein izanaiz, altura hundiko motila, Ba, botela egin ez du. Sakeak inaziko behan, Jurre sakean, diture 90, Prestoan. Paná, Parroquia, conforme. Jurre sakean. Diture 90, Bi Jurre bat. Bina. Salta Bi. Bost eta Bi. Jurre lau eta gutxiko partiarak. Vuelta también, minuta 2. Ya, diture 90, Tea, Master, Marita. Sei eta hiru, Jurre. Zazpi eta hiru. Lauta, zazpi. Bost eta zazpi. Eskerrak zekadia. Bazean, Zita bost. Luis, que no me lo das,
6 eta 9. Amar eta 6. Casa 6. Juve, exactamente. Amaseita Zortzi, laguntza gutxiko partelarekin. Amasei. Amasei. Jurre, Amazazpi, 1890 Amar. Amar. Amar.
Masterclass. Amabita, Meretti. Altura de ella, altura con ella, Sarita. Lau tapat. Pita Lau.
Bost eta bi. Rato. Sei eta bi. Kantua. Pita. Masiman Anglo. Pasante televisión. Luta también. Lauta también. Zortzita lau. Herri kantatu dute, iruta hartiko balantza dauka arte. Gau martxan nahi. Garaipena. Behatzita lau. Banda. Sei talenti. Pita, Amar. Bueno, Zortzita amaika, denez, boskak esortxaka herrimatzen. Behatzita amaika. Amadita, Beatriz. Amailota, Beatriz. Marta Amairo.
Amalau. Eta Amar. Amabos, eta Amaika. Amasei eta Amaika. Zuberia. Aurretik. Denez recuperatu berria. Amabi eta Amasei. Amarillo dan Amazaspi. Baita bada, sumatzea gertu, oso gertu. Emeretzi. Amaitu. Amalau da Emeretzi. Ez da hori zer egiten. Denez? Amalau. Zuberia Emeretzi. Arron. Amabost. Eta Emeretzi. Hortxe, Amasei eta Emeretzi denez. Otro partido de equipo. Amazaspi eta Emeretzi.
denez, berdinteko tanto bakarrera. Txureriak irabazteak dira, upa! Erretzina! 6-8 partzialari esker. Sartu da denez, empate, berdin Erretzina, 21 batera. Zirtrizio zar. Eta zazpita utxiko partidarekin, 29 denez, frantzesakea denez. Come on! Hortxe, 21 bat, eta emereti espektakularra, zortzieta utxiko partidaloi. Irabazten denez, familia zirizila. Zerreria, baina basai. Horreko balantzea, iruta hiru. Asko balillo, buenika. Euskadi kebab eta babes ben. Ja, horretarriak. Euskadi kebab, Jurin versión fósita. Gracias a la banda. Babes ben. Babes sakea. Horrako adrenalina bologa egin, partidu hona nahi dugu. Kebab, bat eta hotz. Aupa Fast Club, Karpa Txurilla, Power. Bana. Babes ben. Euskadi kebab. Ba.
badugu, babes du. Lau, hiru, babes aurretik. Euskarik egon, babes bi. Egin bintuta guai, bostek alau aurretik babes bi. Bost, babes aurretik. Sei eta zazpi. Ha seguido hemen partido honetan. Kontuz, osasuna, aurretik, Euskarik ebat, hartzen da horretik, zoin eta zazpi. Eta Jansoie.
Hogeita aurretan zinta. Babes. Hacia afición a una de los que va a dejar.
hau taldea ama taberna, urrutin daura Otto Cafe, aspaldiko ezagunak, aspaldiko lagunak, aspaldiko aurkariak, aspaldiko taldekideak, aspaldiko alanak, osea, gazteik ez dago hor, Hori da, gainera. David.
zortzi. Eta hiru. Mairu sasei. Vamos. Eta zazpi kamaren alde. Hemen eta zazpi. Abakatu.
Amar, el sorteo. Amaika eta Emeretzi. Amabi eta Emeretzi. Hogei eta Amabi. Amara azken sakea. Eskutan. Amairu eta honi. Hogeita bat eta amairu. Azken emaitza. Amaren alde. Apaiko.
Hasiko da, norgehiagoka, abentzun dago, babesen txintxaba, babesen txalergoa nun dago. Laptoa, bost eta hiru. Lau eta bost. Ventaja txiki bat hartu du babese. Bost eta zazpi. Area ikutu du, erasoan. 6 eta 8.
10 eta 7. Jokalariak pixkat atzerago, bizena bietak ez dugu beste. Zortzi eta 11. Zepo zartzeuen tanto bagoitzeko. Amairu eta 8. Ez da toke gehote eror. Hiru esan dira Epaiak. Amalau eta 6. Amabost eta 8. Zortzi. Lortu baitika. Amar eta 20. Amaika eta 20. Eta 21 eta 11 partida amaitzen da. Lortzen du amaikera,
Así doa partida. Mana, fotografi bat, beste bat. Hiru eta bat. Eta hiru. Hiruna. Lau eta hiru fotograferen alde. Laura. Lau. Bost eta lau, fotografia horretik. Sei eta lau. Zortzi eta lau, fotografia horretik. Amar eta lau. Hamaika eta lau. Kanpora sarea, bost eta hamaika.
5. Postuz edo urratza hori 6-5.
denbora, 14:09. Vamos, deberetzi. Hogei eta hamasei, azken zaitea probatzen izuta. Bukatzen dute partida, 21-6, gaitzen da, Fotokafé, Celeste Nauka, Ion Adinei. Eta azken norria jokatu dugu. Azken meritua gaurkoa, partida guztiz jokatuko dira. Eta zer baldintzatan, botalagoekin, badugu meritua, Euskal golei, golei. Hasiko da. Baina eta polita daukeu, aurretik. Ama tarana. Luze saken. Eta utz.
Tanto lortu du Juve, eta bost. Amairu eta bederatzi.
Kanpura errematea. 19. Vamos, así. Vamos. Masivita Jamaica. Jamaica. Amairu eta 17. Amairu eta 17. Zortzi eta amairu. Vamos, eta 18. Lockout, kanporatua blokeoa 19 eta 15. Amasei eta 19 adortu.
Gaurkoan eta amasei Uzartea amatarla. Hogeita bat garrela bai, hogeita bat. Amazazpi, bukatu garrela Oiona bitalde. Alpo garrela bukatu garrela bat leheu. Zeba pintarra jokatu gaurkoan. Hori dutela hartuta. Kameritu bakala. Ia arte orduan. Ia guantzeko gura. Ia izangoa. Thank you.